zorionak erakustaldia helburua beteta, egia da gian pixkan errazago zeneukatela bi ekipo potente zeudelako, baina ezke zuek hartu dezu erresponsalia dozua, eta hoi presio handiagoa zen. Zorionak, garaipen polita, tapiak batia sortuta, garaipen ederra izan dalako. Ba, eskerrik asko, ba, bueno, ba, egia da Lizarte Caja ez diela etorri, ba, koronavirusagatik, eta positibo batzuk egon dienez. Eta, bueno, gaur gure karrera egin behar genuen, demostratu talde ona dakagula, eta, ba, bueno, almen hori daukagula garaipena lortzeko. Unai, lehenengo garaipena urtea hontan, taldeagatik pozik, zugatik pozik, erakutsi dezue, laboral kutxa aurten oso oso nabilela. Bai, zuk esan duzu bezala, ba, temporada hasiera bastante polita indegu, ez? Oain artekoa, igual, ba, errematatze hori falta zitzaigun, ba, gaur raiatua, ez? Bai, igual, Caja eta Lizarte zuk esan duzu bezala, igual, horiek falta ziren, ez, pixua, baino, bueno, irabazi martzan, ez? Hemen egun da, laro gehiun da irita marratea geha, eta bertan, de bai, korredore oso onak zuen, ez? Kometako detorri die, behaien talde, korredore indartxukin, eta, bueno, ba, taldean lan hori, ba, azkenen errematati martzan, eta hemen ez da erreixa irabaztea, ez? Ez da erreixa inoiz. Asier, 2019, bigarren, aurten gaur lehenengo, zorionak, pozik, demostratu dezu, txerrendulari oso onda zehala. Ba, bueno, azkenean, nire azkeneko urtea hemen korritu duana bigarren postoa inun, igual, ez nun uste, ba, Juan Fernando Kaie azpi-azpiti jotzea llegatuko zenik, baina, bueno, demostratu zuen indartsuena zena. Ni ondo ibili nintzen, eta gaur, ba, aukera hona zen demostratzeko, ba, garaipena lortu daitekela. Unai, bigarren, Asierrek irabazita, eta gainea lehendakari abegiatzen txapelketako liderra, onenak zehatera ikutsi dezue. Bai, bueno, gaur lehen osan duen bezala, ba, Lizarteko eta Cajako de falta ziren, ez? Bai, liderra Pau Mikel, bigarren Brusten Gazi jola, ez? Bueno, taldeak lana ona indu, eta, bueno, bukaeran, ba, errematatu barra genekan, ez? Bik hanka honak inginduan zen, eta, ba, bueno, bik eskutikan helduta garaipen poliba lortu deu, eta, jode, ba, ezin kontentu, ez? Aste garrantzituk datoz, Valencia gaur bilurbil dago, motivazioa topea. Ba bai, holako garaipen batekin, ba, gorla bezalako garaipen batekin, ba, konfiantza de hartu itea, ez? Temporada hasieran, ba, hoize, oso ondo hasi deu, ez? Generalen, igual oraindik ez du errematatut, baina, bueno, gaur raiatua, ez? Suerte txar pixkoa de euki izan deu, ez? Erorikoak eta aberiak tarteko, ba, ez zitzaigun igual emaitza hoben atea, baina, bueno, ba, guain Valentziako, ba, jugoz beteta eta konfiantza askokin, ez? Ezkarrik asko eta zaurionak. Bale, zuri. Zu, ja, honen arte nibiltzeko azeala. Bai, azkenean, bueno, urtero, ba, hor egon naz, bueno, saiatzen honenetarikoa izaten, o garaipena lortzen, eta, bueno, aurten, ba, hasiera ez da oso oso ona izan, baina bueno, gaur lortu dugun garaipena motivazio ematen dit hola segitzeko, lanean segitzeko eta ea zelan doa temporada. Ezkerrik asko eta zorionak.